vida experiencia ocho una infancia. Zuen ekintza guztietan, agerian uzten ari zeratela, gizarte berri bat posible dela, gizarte solidario bat batez ere. Orain itzuri nahi genioke, maitasuna abesti. Azkenean Euskal Etxeak ematen diguna pixka euskal kultura zabaltzia, eta dano kalkarrekin mantentzia. Hello friends! Yes! Oso kondi izaki elurra. Me pilla gal pasadile. Momentu enten zortzen. Dena rekuperatzeta, hori dozekin jare bai. Hora gure inguru giroa zaintzen dagoen.